hogei euro gau mauen gatik, jakin izan manu lagun bati esango nion. Erdi prezian lortzen dizkit. Eta gainera, freskoak. Ba, nik hori bost iru bi batekin konponduko nuke. Eta aire. Haiek adinak horratuko banu, zortziera sartuko nituzke partiduko. Ezkerrekoa izango aiz, baina urrei azpikoa onona, eh? Ni elkarrizketaren alde nago, baina demokrateekin, ez unain legala jarri dituztenekin. Ez feminismoa, ez matxismoa, hemen berdintasuna, berdintasuna. Inozo zan behar duen, ez tatuaz fiatzeko. Nire modua egin behar duen. Pentsio pribatuak, ostia, pentsio pribatuak. Langabeziak behira egin dezan, enpresa izerar jatxi barzeizkidela, enplegua sortza zaiek arduratzen direla. Ni greben alde nago. Hori bai, besteok molestatu gabe, molestatu gabe.